Zaren berrien atala hasten dugu orain, berrien, bueno, berrien momentua da eta berriak komentatzeko beti bezala nire aurrean daukat Borja Arbosa. Borja, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Ze moduz astea, ze moduz oporretan. Kontuak. Oporretan. Eta nire ustez gainera teknologia berriak hartu dute opor berdinak. Izan dugu, bueno, maiatzaren lehena, eta baita ere izango dugu San Prudentzio Araban, bai. Eta, bueno, Araban, San Prudentzio eta maiatzaren lehena bitartean baita ere jendea zubia hartzen du. Akuedukto, bai, guztiz. Orduan, eske gauzak oso utzik daude gure teknologia berrien gidoian. Egia da, baina beti bezala, eta gainera superhero jari ja vamos, pasua eman behar dugu, izan delako protagonista aste honetan, beti bezala, horrelako gauza gertatzen direnean, agertzen da Europar Batasuna, eta esaten du lasai, ni movidak egingo ditu dela. Eta horretan, hori, gure atala da Europar Batasunaren berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Kasu honetan, Europar Batasunaren komisioaren, zuzenki esan da, Europako komisioaren, logo, gero Europar Batasuna beste komisioa daukalako, bueno, en fin, eske Europako instituzioen movida gauza bat da. En fin, Europako komisioak, kasu honetan izan da, gure salbatzelea, esan ez, bueno, a ber, ze egiten ari duen TikTok hemen. Ez da lehen aldia, bigarren ikerketa bat ireki diote TikTok sare sozialari, kasu honetan zerbitzu digitalaren legearen kontra joango suposatzen dela joaten direlako, konkretuki TikTok lite Frantzian eta Espainian abiarazteari ekin diotelako, ikertu gabe konkretuki ze eragin izan alduen osasun mentalaren zerikusian kasu honetan adingabeen artean. Konkretuki kontua izan da task eta reward task ze nahasi egin duen botonetan. Bye. Task and reward ezaugarria sariak ematen dituela erabiltzailei interakzioak egitearren. Hau da, bideoekin interakzerakoan adibidez iruzkina jartzerakoan edo gustatzen zaizula ematerakoan sariak ematen dizu aplikazio honek, bueno, ezaugarri honek. Europako komisioak esan du hau pizkat arraroa dela eta ikertuko dutela, eta justu iragarpen horren ondoren Bitdance dela TikToken enpresa esan du ezaugarri hauek kenduko ditugula, ez direla behar. Frantzian eta Espainian jarri zuten martxan lehenengo esperimentu bezala eta esan dute casi que no, o sea, ya Europako komisioak hasi bada hau ikertzen eta bar ezaugarri honen lehenengo astean. En fin, bi hipotesi, edo ez itzaien gehiegi inporta esperimentu hau, edo ikusi dute hain gaizki hau Europako komisioak isun potoloekin etortzen dela, claro, atzetik ikusi dute, esan dutela, venga. Ikusi dute segertatu den beste kasu batzutan, eta ja ikerketa ikusteakoan esan dute, mira, ez du merezi. Konkretuki pizkat gehiago azaltzen, TikTok lite esan dugun bezala, TikToken ezaugarri bat zen, bideoak ikusterakoan eta haiekin interakzioak egiterakoan, puntuak eta sariak ematen zituena, gero produktu eta zerbitzuak erosteko edo aldatzeko. Claro, honen arazoa da, lehenik eta behin, adingabekoek erabilaloa dute ezaugarri hau, ze egiten ari duten arriskutsu izan leike, eta bestetik, hau, are adikzio gehiago sortu leikela aplikazioaren gan. Osea, ja, TikTok berez nahiko adiktibo da,
justu irekitzerakoan agertzen delako ja edukia eta dau hor un scroll infinito inoiz ez dela maitzen, ja hori adingabei ematen badiozu eta gainera sariak ematen badiezu hori egiteagatik konpultziboki. Bai, eske TikTok jadanik aplikazioa ja bazen nahiko adiktibo. Hau da, eta ez da bakarra, Instagram edo bestelako aplikazioak scroll infinitua, zuk esan desun bezala, erabiltzen dutenak, eta azkenean ez daukatela bukaera bat, zuk hasi alzara, eta bideo txikiak ikusten, edo reel deitzen den bideo bai, motzak, bideo vertikalak, bai, edo ez daki zer, nor jarri duen, eta horren atzean denbora pillo bat eman alduzu. Eta hori, ja, beraz, bere ikerketa, bere investigazioa eta bere salaketa zeukala, ahots batzuk ja jarri dira onelako praktikak kentzeko edo debekatzeko. Hau esan da, eta Europar Batasunari buruz hitz egiten ari garelako, gogera esazu, kainaren 9an izango direla hauteskundeak. Horrela da. Europako Parlamenturako hauteskunde batzuk ja bukatu ditugu, eta hilabete eta pikun daukagu beste batzuk. Bai. Boskatu! Horrela, bueno, zelako eztabaida izan nuen duela bi aste justo hauteskundeak baino lehen boskatzearen mobidarekin. Ezin duzu imaginatu. Bueno, Europak eman digun berri hau ez da bakarra izan, aldi berean beste, kasu honetan Europako beste erakunde batek, datuak babesteko Europako batzordeak, ni ez nekien erakunde hau existitzen zela, baina bueno, badirudi datuak babesteko ez bakarrik existitzen dela, eta gainera pillo bat diru sarrera ematen diola Europar Batasunari isunekin. Ah, amigo. Uste dut pasaden urteko diru sarrerak argitaratu zituztela eta bueitu, isunetan diru mordoa irabazi dute. Txigurrenik. Bueno, badakigu dena den, datuak babesteko. Ikusi duzu meme hau eriotza etortzen dela atea joka, bai. eta beste bat atzean, eta ikusen duzu nola jendea hilda dago atean bai, atzean. Bai. Ba, hori da, zuk justu aipatu duzun Europar Batasunerako agentzia babesa. Ez que horrela da. Dena den, guztioko badakigu, gero eta erakunde gehiago behar direla gure datuak babesteko. Euskadiko mailan, estatuko mailan, Europako mailan, uste dut mundu mailan baita, no, ez urrengoa izango da, aldundiek baita ere haien datuen babesarako agentzia egitea. Zergatik ez? Errentagarria da. Bai, errenta hori beste gaiona errenta. Errenta orkestu. Itorpena egiteko momentuan bueno, gaude. Ez dakizu ze aserre nagoen. Ez que, tio, urtero esaten... Ez dizute dirua bueltatu? Bai, bueltatuko diate dirua. Ah, bueno, ez nahi nuken hainbeste. Bueno, hori jende guztia pasatze. Bai, baina urtero gertatzen zait berdina. Dela, nire alokaiu kontratua dagoela erregistratuta Gaztelagun laguntzetarako Eusko Jaurlaritzan eta aldi berean Eusko Jaurlaritzan baita ere dago erregistratuta bete beharrekoa delako. Bai. Ba, nire errentako zirriborran agertzen da Gaztelagunen diru laguntza, baino ez kontratua beraren dirua, eta urtero eskuz jarri behar dut, eta ja. Ez que, eta kexatu nahi zirugarren aldiz esan ez, mesedez, jarri datu hauek, ez que no es tan difícil, oza, beste datu hau hartzen ari baduzue, esaio zue, Eusko Jaurlaritzari datu hori ere pasatzea. En fin, ez dut ulertzen. Dena den, hau ez gure gaia. Gure gaia zen, datuak babesteko Europako batzordeak ordaindu edo onartu prozedurari buruzko iritzia eman duela, eta spoiler, ez zaie ondo iruditu. Efectivamente, adierazi dute lineako plataformek hirugarren bide bat eskaini beharko luketela erabiltzaileen datuak baimentzeko eredu hoiek erabiltzerakoan benetako aukera izango litzatekeena. Hau da,
hau esatea, eski, claro, orden, kukia... Ezestatzeko doako aukera bat jarri behar duzu, eta punto, ta ya. Correcto. Eta gainera, honen... Ez die behar du oraindik, eh? Eta ez dago izunarik. Efectivamente, efectivamente. Hori baita esan, berda. Baina, badakizu gaztelea esaten den bezala, zure lagunaren barbak mosten ikusten duzunean, ez? Edo horrelako zerbait esaten vale, zuen. Jarri zure... Las barbas de tu vecino, eaz cortar, eta hori guztia. Ba, bueno, Europar Batasunak ez du gauzak utxik esaten. Baizik, claro. Eta esaten duenean, da, lehenengo pausuak eman nahi dituelako, ba, araudi bat, edo... erabaki vinculante, beharrezkoa izango claro. dena, eta, bueno, ze ondorio ekarriko duen, ba, bide hau aukeratu dituzten hainbat, eta hainbat, eta hainbat, eta hainbat, eta hainbat komunikabidei. Keni, web horri batean sartzen naizenean, ba, bitik bat edo irutik bat, gutxienez esango nuke, ateratzen zait banner hori, eta zandu, ba, ikukiak onartu edo ordaindu, eta ni kasu batzutan gaina esaten dut. No, ze suskriptzio, no. Zeu suskriptzio bat arpidetza, nik ez nekien arpidetza bat zeukatela eta momentuntan esaten dute arpidetza bat daukatela. Ez dakit, baina ja pizka bat aserreza. Bai. Beste espresio bat erabiltzeko zorian nengoen, baina agian ez da oso... Potrotara ino zaude? Bai, perfecto. Guztia esan da. Gainera, honen erruduna, benetan, izan da, datuak babesteko Espainiako agentzia. Txosten hori egin zuela, esanez, bueno, en fin, zela beharrezkoa ez estatzeko aukera doakoa izatea. Orduan, eta gainera, uste dut argi dago ela, o sea, es que es contar dos y dos, pentsatzea arauaren espirituaren kontra doala. Hau da, datuak babesteko egiten badugu araudi bat, o sea, eskubide bat ematen badiogu herritarrei, eskubide hori ezin da ordainpekoa izan. Beitu, ni uste dut Espainiako agentziak egin duela interpretazio literal, gaztelera esaten den bezala, araudiak irakurriz eta hemen, ez du ezer esaten, edo zer konkreturik esaten, esesko aukera doain izan behar den, eta egin du interpretazio estensiboa da, ez badu esaten, hau ezin dela egin, ba, egin daiteke. Eta, zuek esan duzun bezala, Europa etorri da bere interpretazioa edo bere ikuspuntua emoteko, eta esan dute, bueno, bai, baina, hau irakurrita ikusten dugu intentzioa dela eskubide berberak izatea zeuk independiente de ze aukera hartzen desun. Claro. Eta, agian behar dena, orain da, araudia... obetzea zehatzagoa izatea zehatzagoa bai hau doakoa izan behar da bai zeren normalean hori oso ez da raroa askotak abokatuak esaten dugu errealitatea aurre pauso bat ematen duela beti legearen gan eta normala da legea beti doa errealitatearen atzean eta adaptazioak egunero egon behar dira orduan ba zer ikusiko dugu urrengo ez dakitze denboran baina bueno, agian ikus eta kontatu dezakegu moztuko dutela behin betirako praktika hau. Uh-huh. Espero dut horrela izatea benetan. Uh-huh. Abokatuek baita ere esaten duzu beste esaldi oso on bat dela, lege bat egiteak ez duela errealitatea egiten. Bai, baita ere. Eta hori baita arrazoi asko dauka. En fin, espero dugu komunikabidek orokorrean atxera pausu bat ematea arlo honetan, baina suposatzen dut Europako Komisioak bere izunekin sartzen den arte ez dugula ezer konponduko. Por cierto, TikTok buruz hitz egiten ez du komentatu, estatu batuetan ere arazoak izaten ari dituztela, hor erdi gatazka, bueno, badakizue, estatu batuetan movidak izaten ari dituzte, bueno, movidak montatu dituzte txinaek, bueno, hori, ez dutela nahi TikTok txinako enpresa baten eskuetan egotea.
Horrelako zerbait, ez burja? Bai, horrelako zerbait. Gogora dezagun, zuk esan duzun bezala, movida hori China eta Estatu Batuen artean, datorrela Trump administrazioa zegoen momentutik. Orduan, ja danik bainbat urte pasatu dira, eta azken astean, jakin dugu Amerikako Estatu Batuetako parlamentuak, kongresuak, onartu duela lege bat, beitu, lege baten bidez egin dute, eta eman diotela epe, uste dut iran, 9 hilabetetako epea izan dela, ByteDance, enpresaria, hau da TikToken administrazio eta jabetza eskubide guztiak dauzkana, TikTok saltzeko, bai, edo izteko. Edo izteko, gutxienez, Amerikako Estatu Batuetan blokeatuko dute, eta zin izango da deskargatu ez erabili. Hori da. Gainera, esaten dute, bueno, itxi edo Estatu Batuetako 100% den enpresa bati saltzea. TikTok Estatu Batuetan akordio bat egin zuen Oraclerekin, haien zerbitzariak izateko Oracleko azpiegituran eta bar, precisamente Estatu Batuen gobernua pizkat posik izateko datuen tratamenduari buruz zenbait arau betetzeko. Nola diren amerikarrak baita? Beste batzuen datuak haien zerbitzarietara pasatzeko problemarik gabe, ahora, haienak beste herrialdetan izatea. Ojo, eh? Bueno, eta badakigu ze... Bueno, Europa osera, tamete dago. Baina, bueno, kasu honetan, esan dugun bezala, China eta Amerikako Estatu Batuen arteko gatazka, guztio gogoratzen dugu nola junzen Huawei. Claro. Enpresarekin, baita ere, hau moztuko dugu, ez dugu txiko beren aplikazioa, Google eta Huawei arteko integrazioa kendu, Huawei bere aplikazio propioak garatu behar, eta hori guztia, ez dago nahiko hurbil, baizik eta ezen gertatu atzo. Ja, duela urte batzuk izan zen. Hori baita ere, 9 hilabetetan ikusiko dugu ziurrenik, azkenean salduko dute edo aldaketaren bat egongo da, baina bueno, ikusiko dugu. Eta Amerikako beste enpresei buruz hitz egiten, barkatu, Estatu Batuen enpresei buruz hitz egiten, komentatu dezakegu, azken egunetan argitaratu dela Altestor Appleko mugikorretan beste denda aplikazio bat beste aplikazio denda bat izateko. Badakizue Europar Batasunaren legea dela eta merkatu digitalen legea Applek onartu behar duela beste denda bat izatea bere mugikorretan, printzipioz mugikorretan, iPadetan eta bar, neurri hauek ez dira martxan jarri, baina mugikorretan bai, aukera eman behar dute beste aplikazio denda bat izateko, eta lehena izan da Altestor. Izen oso... Bai, alternatibo estor. Oso alternatiba, efectivamente. Denda hau ez da doakoa. Urtean, 1,50 euroko arpidetza eskatzen du gehi zergak, Applek aldi berean kobratzen duelako Core Technology Fee deitzen den zerga bat, bueno, zerga, kuota bat aplikazioa instalatuta izatearren. Applek esaten du, azkenean, bere azpiegitura teknologikoa jarguarra kasuanetan, ez dela doakoa, ordaindu behar dela. Bai, beraiekin ez ere ez da doakoa. Efectivamente, euro terdi. Imaginatu dezakezuen bezala eta Androiden gertatzen den bezala Altestor instalatzeko hainbat pantalla agertzen dira esanez kontuz beste lekuetatik jeitzitako aplikazioak arriskutsuak izan leike, noske, noskual, eta onartu behar duzu hori bi edo hiru pantailetan
Ah, baina ez dute bueno. Berrikusten, kobratzen dutenaren... Ez, kobratzen diote aplikazioari bakarrik hardwarea erabiltzeagatik. Vale, venga. O sea, ez dute... Claro, zu Alt Store hau ez duzu geisten Apple-eko dendatik. Geisten eta, duzu... Eta antivirusa ez diote jartzen... Antivirus. Antivirus. Apple ez daki zer den hori. Dena den, bueno, Alt Store hau sorpresatxo batekin dator dela... emuladore bat, kasu honetan Game Boy Advance emulatzeko aplikazio bat dakar instalatzen duzunen un poco de premio sari bezala erosten duzulako edo ordaintzen duzulako 1,50 euro hoiek eta Alt Storek esaten du, ba bueno, haiek jasotzen duten dirua bai bideo honetatik, bai Patreon sistematik bideratu nahi dutela beste aplikazioen garapena sustatzeko. Eta zer moduz doa emuladorea inigo? Ez du frogatu. Ez? Pentsatzen nuen zuk Nintendo zeukan edo zein gauza erosten zenuela. Ez. Eta gainera Alt Store hau berdin zait. O sea, quiero decir, orain arte ez dau aplikaziorik ni instalatu nahi nuena nire iPhonean ez dagoena Apple Storeen. Bordun, bueno. Berdin zait. Orduan ez diozu arrakasta handirik imaginaten... Ez. O sea, azkenean, Androiden gertatzen den bezala, Androiden duela urte asko aukera zegoen beste lekuetatik aplikazioak instalatzeko. Eta orain di jarraitzen du. Eta Amazon App Store existitzen da. Eta bar, eta azkenean, ia gehienek instalatzen dute aplikazioak Play Storetik. Bai, hori egia da. Baina, bueno, baita ere egia esan da aplikazio, bueno, bai, batzuk doainezkoak dira edo kobratzen dizute, baina egia esan da gainera arpidetza bat ordaindu behar baduzu ja ez da oso atraktiboa. Eta ez da gainera kasu bakarra Apple-ek ireki behar izan duena bere sistema operatiboan, ezta? Claro, aurten ere NFC irekitzeko aukera jarri behar dute berdin, o sea, beste behin ere esango dut Europar Batasuneko legea betetzeko eta kasu honetan NFC ireki behar dute beste ordainketa entitateak, bankuak batez ere, Apple Pay bezalako sistema bat jartzeko aukera izateko. Hau da, urrengo urtean 2025ean izan leike Google Pay ikustea iPhone batean. Teknikoki izan leike. Ikusiko dugu, aber interesatzen zaien, edo ez. Bai. Precisamente, justo grabatu baino lehen, komentatu duzuna, Borja. Jende askok erabiltzen du Apple Pay, eta viceversa, bere iPhone eta bere Androidetan Google Pay hor dagoelako. Bai. Eta nik kasu honetan erabiltzen dut Apple Pay oso eroso delako erabiltzeko. Orduan, en fin, beste aplikazio bat jarriko dut berdin egiteko. Ez bai. Dauka zentzuri. Gertatu beharko leike arazo bat edo zuk zerbait hor falta botatzea, claro. Edo aplikazio berri bat etortzea ez dakit zenbat ezaugarriekin Apple Pay edo Google Pay berdin zait ematen ez dituena eta zer izango da, zen azkenean funtzionamendu oso simplea dauka, zuk claro. Zure txartelaren datua jarri eta ordaindu behar duzunean NFC txiparekin pasatu datafonaren gainetik eta ordaintzen duzu eta ja, claro. Ni baita ere egia esan da ikusi dut Google Wallet ez dakite Apple Pay badaukan edo ez, daukaso laukea sartzeko hegazkinen billeteak, bai, berdin, edo museo eta parke tako sarrerak, bai, edo garraio txartela ere Espainian ez, baino beste herrialdetan bai. Bai, edo diskontu kupoiak. Bai, berdin. Ez que, azkenean... Bueno, hori dira, txokolate del loro, da. Nik ezin du kontatu zenbat aldi zerabide dugan, ordaintzeko, txartelarekin, eta zenbat aldi zerabide dugan, nik ez dut galdiak hartzen... Asko. Ez, egun eroz duzu egati bat hartzen. Ez. Hartzen dut egian bat urtero eta ja gehiegi. Orduan horrelako ezaugarriak, ba, bueno, bai, ondo, baina ez dizute gehiago gehiegi ematen, claro. Aldatzen pentsatzeko. Ez que, azken finean, iPhone bat erosiko baduzu Google-eko aplikazio guztiak erabiltzeko, yeah. Imagina,
zertarako erosi duzu iPhone bat. Osa, bai. Gainera, Android hardware arloan merkeagoa izan da, erosi Google Pixel bat, eta ya está. Gogoratzen dut txiste bat egin esaten duda da, McDonald'sera jun eta ensalada bat eskatu. Claro, eske, hau berdin berdina, ez dauka zentzurik, eta egia da, eske, ez inork ez du horrela iPhonea erabiliko, baina bueno. Musikari gabe geratu. Ah, bueno, ez da. Gauza gehiago kontatu dezakegu musika etortzen den bitartean. Bueno, musika bueltatu da. En fin, musika aparte. Beste kontutxo bat komentatu nahi nizun, polemika egon delako azken egunetan Telefonikarekin bere urte betetzean. Bueno, Telefonika konkretuki apirilaren 19 bete ditu 100 urte, kompainia bezala, horrela da, gainera oso iragarki polit bat egin dute, Espainiako regeak agertzen dena, Telefonika bere momentuan, konkretuki lehenengo nazioarteko deia egiterakoan, hor zegoen Espainiako regea, Alfonso XIII, bai. Efectivamente, eta kasunetan egin dute iragarki bat, gaur egungo presidentearekin, Paieterekin, eta gaur egungo erregearekin, Felipe VI. Oso polita iragarkia, osea, ikusteko da, eta oso ondo, oso guai. Movida izan da, pasaden urtean, prentxaur batean jarri zutela, urtebetetze honetan, itzaliko zutela kobreko sarea, hau da ADSL, batez ere, eta telefono analogikoa. Bueno. Claro, datu hori emanda ez dute ezer gehiago esan, jende askok suposatu du hori horrela izango zela, eta egia da iragarkian agertzen direla Paiet eta Felipe, sare berria konektatzen, pisten. Claro, sare berria ya badago. Bai, 2008-tik por lo menos. Metabertsoa dirudiena gainera, oso... oso... Naiko futurista, bai. Eta bar, a ber, baita saldu behar da. Orduan jende askok suposatu du, momentu honetan, ja, ADSL linea guztiak itzaliko zutela, eta komunikabide batzutan esan dute ere, plan aldaketa egon dela. Eta, claro, Telefonikak esan du, a ber, ez, hau, ideia bat zen, helburu bat zen, propaganda, marketing, baina ez diogu inori itzali zerbitzua abisatu eta teknologia saldatu gabe. Lo que tiene mucha lógica, es que komunikabide batzutan, bai, bueno, zenbat mierda jartzen diren. Clickbait. Plan aldaketa, ez, bueno, helburu bat zen, eta egia da, egun bezala, ba, zentzua dauka esatea, egun urte hauek betetzerakoan sare aldaketa bukatu dugu. Super bai, guai. Bai, oso polita geratzen da. Super polita. Agian ez da oso realista, baina, bueno, hori ja beste gauza bat da. Bai, momentu batean etorriko da, ez? Momentu batean izango dute estaldura guztia zuntzarekin, eta momentu hortan ja, kobrea jungo da... Ziurrenik urte honetan zehar, oza, urtea bukatu baino lehen, ja, kobreko azken zentralak itzaliko dituzte. Ikusteko dago baita, zegertatuko den kobre, fizikoki kobre guztiarekin. Leku batzutan kentzen ari dutela, baina beste batzutan ez. Eta hor, patxadetan geratzen ari da, eta, en fin. Baina horretaz aparte, ba bueno, sorionak eman aldiogu Telefonikari. Eta uste dut honekin ja, bueno, Googleen podcast plataformaren itxiareri buruz hitz egin dugu? Bez, ez dugu komentatu. Ba bueno, agian ez zaio inori importa eta horregatik. Correcto. Hau da, gure podcast hau Google Podcasten entzuten ba desue, posible dela. Jakin dezazuten ez denbora askorako zeren eta Google Podcast zerbitzua Google anuntzatu du itxiko duela, bueno, jadanik itxi duela Amerikako estatu batuetan. Bai, maiatzen egin zuen. Eta urrengo hilabetetan, uste dut bi hilabetetan, eta ekainera arte,
daukatela denbora guztiz izteko herrialde guztietan, mundu mailan, eta ja, ba, zure podcast nahi baduzu kontsumitu Googleekin, ba, YouTube Music, ez da? Hori da, bueno, YouTube orokorrean, YouTube ja aukera ematen du zure RSS feed hori pasatzeko baino, YouTubeen ere argitaratzeko. Orduan, ba, bueno, hor, zure podcasta bideoan konbertitzen dute, eta hor, orduan ja aukera hori badago. Egia da, planteamendu pizkat ezberdin egiten ari dutela kasu honetan, hau da, Google Podcasten edukia ez zegoen Googleko zerbitzarietan, YouTubeko kasuan, bai, aukera aukazu baita ere, zu eskuz igotzeko bideo eta bar, eta hori podcast batean bihurtzen dute, baina ez dauka arpidetzeko, beste plataformetatik arpidetzeko aukera, así que bueno, claro, ba, bueno. Gutxienez guretzako berri ona jadanik YouTubeen ja gaudela. Hori egia da. Ez dugu ezer beste plataforma batean sartu behar, imaginatu Google Podcast izten dutela eta hurrengo egunean jartzen dira Google Sound. Izaleike. Google izan da, oza, batean agertzen da Product Vice President Manager ez dakizer, esan ez, buala, ze ideia izan dudan. Bateratuko dugu YouTube Music ahotzeko oharrekin eta egingo dugu Google Sound. Super guai. Eta martxan jartzen dute eta 6 urte geroago itxi. Edo erosten dute konpainia bat jadanik hori egiten duena eta edo jo que sé, edo zen gauza izan daiteke. Horrelako musika plataformei buruz hitz egiten eta ja atal hau izteko titulolik gabe izan delako hau desastre bat. Titulol bat izan daiteke zuretzat, a ber, hau irakurri duzun. Aldatuko ditugu paperak. Sintonia jarriko dugu? Venga! Ez daukat berria aurrean, baina bueno, gutxo gora bera, memorias kontatu aldizut, zaitu harrituko, baina bueno, entzungo duzu. Titulol. Bueno, titulonen paperak aldatuta, esan behar dizut, Spotifyko zuzendaria, Daniel Ek, harritu dela, bera bai, bapatean arazoak daudelako Spotify barruan, ezaugarri berri batzuk geldotzen hasi dire, bueno, bere garapena geldotzen hasi dela, eta bueno, arazo batzuk sortzen ari direla, 1500 pertsona kaleratu eta gero. Aibo. Eta erridura da, 1500 pertsona lan bat egiten ari ziren, eta orain ez dago inor lan. Horrela da, esan du, aiba, baino, aia ez du inork egiten, claro, guztiak kaleratu dituz. Normalena horrelako operazio bat egiterakoan, eta nik ez dut operazio hori inoiz ere egin, baina imaginatzen dut, bere lana geratzen diren pertsonekin sakabanatzen da importantea bazen. Edo efizientzia edo horrelako plan bat ateratzen dela. Edo posible bada. Kasu bai, partekatzea, bai. Quiero decir, nire departamentuan pertsona bat joan da, duela biru aste eta ez dute inorekin ordezkatu eta lan gutxiago egiten ari da, zergatik igurgarren pertsona hori ez dagoelako. En fin, horrela egiten da batutan enpresa, horretako planak agian egin beharko lirateke, batez ere konsideratzen baduzu bere lana egin beharrezkoa dela jarraitzea. Claro, es que egin aldugu Elon Musk bezala. El que se quiera pirar, que se pire. Eta enpresaren euneko amarra geratzen zaizu. Kri. Efectivamente. Ba, onaino berrien atala, eskerrik asko beti bezala Borja, gurekin berri teknologikoa komentatzeagatik. Espero dut urrengo programan gehiago izatea.